Ezagutu nun, oraindikan ikasle nintzala, Eluiar, eta gaur egun ere bai, Eluiarren lehenoko toki zarrean zegoenean, Usurbilen zegoen, eta bertako zuzendaria, zala Eustakio Arrojeriak, bazekin Usurbilen bagenbiltzala batzuk kazetaritza ikasten. Eta beraiek behar zuten jendea, udako ikastaroetarako presa bulegoan jendea lan egiteko behar zuten. Eta orduan, deitu zian nahi, Eustakiok ezagutzen ginean herritar bezala, eta deitu zian, idoia, zu kazetaritza ikasten nahi zela, eta interesatuko litzaizuke UEUko prentsa bulegoan parte hartzea, eta nik enaken ez da zertzen ez UEU zezer, baina baietz esan. Eta ara, jonitzan Eluiarrea, eta bertan, azaldu ziaten pixka bat zer zan, pixka bat UEU edo oso gainetikan, eta prentsa bulegokoa, eta ondo, gustatu zitzaidan idea, orduan ezagutu nun Pili Kaltzada, Pili Kaltzada beha izango zen koordinatzen zuna prentsa bulegoa, ordutik aurrea, bai, berarekin lanean jarraituko nun baitare, eta baietz esan nun, eta horrela izan zen. Beraz, iritsi nintzenean lehenbiziko aldiz Larraonara, eta hango Mai Borobilarretako aretora, mundu berri bat iriki zitzaian. Nik ordura arte ez nun ezagutzen UEU, ez karreran eta inorrek ez ziagun azaldu, eta bapatian, topatu nintzen, unibertsitate, nik karreran ezagutu ez nuen, unibertsitate mota batekin, ezta? Bapatian danak euskaldunak, Iruñean, danak han egoitza batean sartuta, izan zitekeen matematikaz gai desberdinak, gero gaina sai osagarriak egiten zituzten, kontzertuak, gero parranda, gero dana, eta nik izan zer da hau? Eta gero izan zenba gustatzen zaiten hau, ezta? Eta netzako izan zen mugarria, alde batetikan ezagutu nulako proiektua eta seitun konektatu nun proiektuarekin, seitun iritsi zitzaian bihotzea, esan nun, ze proiektu potentea eta politia, eta bestetik profesionalki ere, ordura arte nahi zanik kazetaritza ikasi, nik kazetari zena ez naukan, ez nun sentitzen kazetari zen hori, eta bapatian komunikazio edo prensa bulegoko edo lan hori, izugarri gustatu zitzaidan, eta pentsatu nun nik ere hori nahi nula egin. Hori izan, baita ere, erabaki nun esan, hau da nire bizitzakin inetena, ez da? Komunikazioan gehiago edo prensa bulego batean gehiago ikusten nuen erogura, beraz. Irautza haundile izan zen. Honitzan urte batzu prensa bulegoan lan egiten, pintxe bezala, eta 89an Pilikia beste gauza batzu zauskala edo, beste erabatea antolatzen zen prentsa bulegoa, eta nik esperientzia naukanez, eskaini zidaten, nahi koordinatzea udako prentsa bulego hori. Eta hori izan zen, lehenbiziko aldiz, nik ardura edo koordinatzaile bezala hartu nuna, nire baita, eta lantalde bat edo koordinatu nun, eta esperientzia oso politi izan zen, urduritasun askorekin baita ere, ardurak beti ere ardura ekartzen dulako baita ere, baina oso argi neukan gero eta gehiago gustatzen zitzaidala bai lana eta bai egitasmoa. Eta 2000 urtean, dagoeneko UEUk erabakizun ustez, Xabier Isasi Mikel Aizpururen azkeneko urtea eta Xabier Isasik hartu bertzun dutenean, komunikazio arduradun bat UEUk behartzuela edo horri ikusi zuten 2000 urtean eta atera zuten lanpostua. Lanpostura aurkeztu nintzen eta hartu ninuten. Eta gorduzki hostik komunikazio ardura daukat. UEUko lantaldea eta UEU lan egitea da privilegio bat. Privilegio bada, esan duten bezala proiektuarekin bat egiten dezulako eta sinistu egiten dezulako. Beraz, hori dagoeneko bada izugarrizko privilegioa gaur egun. Euskeraz lan egitea, ni euskeraz bizi naiz, bai lan, bai bestelako gauzak ere, badaukat esatea euskeraz bizi naizela, eta hori izugarrizkoa da. Eta gainera, ezagutzen duzu, jende pilo bat, jende interesgarri pilo bat euren baitan. Alor eta jakintza alor desberdinetakoak, izan daiteke informatikariak edo software librearekin dabiltzanak, eta izan daiteke historiako gaur egungo edo historiako ez dakiz gai. Horrek ere izugarrizko aberastasuna aportatzen du. Eta bestetikan, nik uste dut, lantaldea. Lantaldean etzako UEUren altxorretakoa da. Begia esan, bada lantalde bat, dozena bat, 12-13 gea, ez gea asko, baina bat egiten dugu, da nik uste dut proiektuarekin oso estu lan egiten dugu, eta gure artean ere oso ondo ematen gea, orduan lantaldea gea, eta noski profesionala gea, baina era berean badakea baita ere famili bat edo lantalde laguntalde bat baita ere, orduan horrek
askoz ere, oraindik ere egiten du, zure lana, zure egunerokoa, askoz hobea izatea. Horrek ez du esan nahi, gaizkizeak edo momentu tensoak ez daudenik, noski daudela, ez da, baina saiatzen gara baita ere, horre guztiari, umore honez ere aurre egiten, eta egia esan horrela lan egitea zoragarria dela. Ueun eta egia da, hasieratik oso argi eta betianik izan da horrela, ez da, oinarrietako bat bazkideak dira, ez da, euren bihotza esango genezake edo bada euskarri nagusia bazkideak, 1200-1300 bazkide talde hori, eta gero horiek, ez da, sailetan banatzen dira. 27 sail jakintza alor desberdinetan ditugu, eta bakoitza bere koordinatzailea edo ukitzen du, eta guretzat hori egitura bera oso garrantzitsua da. Horiekin batera baita ere batzorde desberdinak eta baita ere adibidez zuzendaritza eta zuzendaria bera. Zergatik esaten dut hau, guztiak oinarritzen dialako borondatezko lanean. Hau da, ueun profesionalak edo gure lanagatik kobratzen dugunak 12-13 gea, beste guztiak borondatez egiten dute lana. Orduan, hori beti oso present dago, eta hori oso importantea da baita ere komunikazioaren alorretikan. Eta niretzat behintzat, saiatzen naiz behintzat, lehentasuna beti ematen komunikazioetan, bai bazkidei, bai sailburuei, edo bai barne egituran dauden beste guztiei. Eta hori nik usten dut, ez ni bakarrik, baizik guztientzat oso argi dagoela, eta saiatzen gea baita ere, guzti horiek ez da, norabide batean eta eurekin, nahiz eta UEU bere proiektuak eta aldatu eta aurrera joan, danak norabide berdinean jutea, eta horregatik handa, guretzat oso importantea UEU bere bazkide gabe, bere egitura borondazke hori gabe, litzakelako izango UEU. Orduan, horrek garrantzia handi dauka, eta saiatzen gara baita ere hori lantzen. Eta kanpo komunikazioari dagokionez, saiatzen gea, hori, aldeguna egiten ditugun baliabideekin, ez da, gure jardueren berri kanpora emanez, edo publizitate kanpaina txikiak eginez, sare sozialetan hor matraka ematen, eta argi dagoena da, nahiz eta egiten den, edo edukiak sortzen, batez zer egiten ari garan, ikergaztei eta gure inguruan dabiltzan proiektu guztiei ere aupada bat ematen, jendea gana iritsi dadilien, hori da euren beste lanetako bat, ez da, unibertsitatea eta euskara lotzea, baina unibertsitatea eta gizartea lotzea, beraz hor badaukagu nik usten den lan handi bat, eta saiatzen gea hori egiten. Egia da, gero eta gehiago egiten dela, baina egia da badaukagula nik usten dut zea bat, ez da, edala handicap handi bat edo oztopo handi bat, eta da, alde batetik gure izena, Udako Euskal Unibertsitatea esaten dezunean alde batetik jendeak usten dulako oraindik Udakoa mugatzen garela, eta ez da horrela, oraindik ezagunago izan behar du bai Euskal gizartean, eta hori ez deun lortzen baita ere, askotan badagoelako halako nasketa bat Euskal Herriko Unibertsitatearekin. Beraz, alde batetik dago EHU, beste aldetik dago UEU, batzuk usten dute UEU EHUren udako uda ikastaroa diala, orduan hor badago erreferentzialtasun arazo bat, eta nik usten dut, gu txikiagoak izan da, edo erreferentzia nagusia gaur egun EHU izan da, bere tamainagatik, bere egitekoagatik, ez da, unibertsitate formal bat denean, hori batzutan guri kalte egiten digu, ez da, beti usten dutelako, nahastu iten gaituztelako, edo ez dutelako ondo ulertzen. Orduan, hor badaukagu, hori gainditzea zaila da, ez da, baina beti gabiltza gauzak edo pentsatzen. Egia da, ezagutzen duenak UEU, badaki dagoeneko UEU dela, eta ez dela, ez da, baina bai egia da, baindikan gizartean, behar bada, beharko luken bezain ezaguna ez dela, eta hor jarraitu behar dugu lanean, eta jarraituko dugu, noski. Nik uste dut, UEUren ekarpena, urte, 4 dauetan ikaragarria izan da. Ikaragarria izan da, eta nik pixkat alderatuko nuke airea bezala. Hau da, UEU airea bezala da. Beharrezkoa da, behar-beharrezkoa izan da, behar-beharrezkoa da gaur egun, baina ez da ikusten. Ez da somatzen, hau da, ez da? Behar bada, gelditzen da beti bigarrengo mailan, baina bera UEUk egindako lanik gabe gaur egungo unibertsitate esparrua eta batez ere Euskal Adarra ez litzateke, batez ere Euskal Adarra ez litzateke existituko.
Zeratikan, eskola izan delako, bere aldarrikapena hasieratikan Euskal Unibertsitatea izan delako, orduan, liburugintza, material guztiak, proiektu guztiak, baina ez da ikusten behar bada, ez da? Azpitik handi joan zerbait da. Horregatikan, esaten nun, ez da, oraindikan ezagutzean badaukagula lana. Baina, egin du ikaragarrizko lana, hori zubilanak egiten, unibertsitatea eta euskararen artean. Hori da nik usan dut ekarpen handiena. Frogatzea Euskara Unibertsitatean posible dela, edo zer gauza egiteko. Eta hori da nik usan dut egin duen ekarpen handiena. Bai historikoki eta gaur egun nik usan dut oraindikan ere, alde batetik bere aldarrikapenak biziri jarraitzen dula, Euskal Unibertsitate bat sortzeko lanetan jarraitzen degulako, baina bestetikan etengabeko formazioari dagokionez, materialgintzari dagokionez, eta batez ere topagun edo bilgune izaera horri dagokionez, nik usan dut ueuk egiten duen lana, izugarrizkoa dela. Atalez atal egiten duen, jakintza alor bakoitzeko aditu euskaldunak, zeinetan barreiaturik dauden, danai ematea toki bat, eta toki hori ueu da, ueu izan behar du. Bestetikan gainera hori dana egitea, beti gizartearen esku jartzea. UEU proiektu herritarra da, eta bere edukiak eta bere jakintza ere horrela nahi du, horri erantzuten saiatzen da. Beti oso argi dauka herritarrak gizarteatzat lan egiten dula. Eta horretikan detektatzen ditu ze behar dauden, saiatzen da baita ere formazioiek egiten dituen gauza guztiak hainbat proiektu doainik beraien esku jartzen, edo bestela prezio oso eramangarrietan. Orduan, nik uste dut gizartea ere badala beste ekarpen bat egiten duna. Gero, ueu da mintegi bat. Mintegi da ideia berriak sortzeko, proiektu berriak sortzeko, jendea elkar ezagutu eta lanean jartzeko. Ueuk hori dana egiten du. Euskaraz egiten du, eta batez ere garrantzitsuena dana, gizatasunez egiten du. Hau da, kontutan hartuta pertsona gehala hurbiltasunez egiten du, errespetuz egiten du. Eta lortzen du azkenean hor giro bat, lortzen du ueuren estiloa dana, ezta? Hurbila dana, zeinetan danak mahai baten inguruan eztabaidatu dezakegun lasai, bakoitzak bere iritzia eman da, ez dago halako jerarkiarik, dana daukagu eskaintzea, dana daukagu ematea, eta nik uste dut ueuk hori oso ondo egiten duela. Ueuren erronka nagusianean nik uste dut dela, errekonozitua izatea, bai instituzioen aldetikan eta baita ere beste unibertsitateen aldetikan. Niretzat ueu, nire bizitzako proiektu garrantzitsuenetako bat, ni naizena izaten lagundu didan eta laguntzen didan, edo izaten nire izaerarekin bat dagoen erakundea da, ikasteko, desikasteko etxea da, baita ere, edo unibertsitatea da. Lagun handiak eta lagun onak dituten tokioa da baita ere, eta izugarri maite deten proiektua eta komunitatea.